EH Bildu ultraeskuinari alternatiba eraikitzeko Argentinako martxan izan da. Gorka Elejabarrieta EH Bilduko harreman politikoen idazkariak naiz irratiari jakinarazi dio egoera gogorra eta bitxia ikusi dutela egun herrialdeak bizi duen egoera dela eta. Egoera gogorra eta bitxia, zeren alde batetik 50 urte bete direnean, estatu kolpetik, badago Argentinan gobernu bat, eskuin muturrekoa, ari dena, eskubide orokorren kontra bortizki egiten. Gobernu horren errelatoa ere ez dator bat Argentinan urteen poderioz eta memoriaren inguruan egin den errelato hegemonikoarekin. Kontra egiten dio gobernu horren errelatoak 30.000 desagertuen errelato horri, eta beraz alde batetik oso egoera gogorra aurkitu dugu. Baina bestetik, kaleak, Buenos Aireseko kaleak, borbor ikusi ditugu, milaka eta milaka pertsona ikusi ditugu kalean. Zaila egiten zaigu adieraztea, zaila egiten zaigu aditzera ematea bizi izan dugun giroa, baina horrek esperantza ematen digu, edo pentsatzera ematen gaitu, badagola esperantzarako arrazoirik, badagola jende asko Argentinan, eta uste duena gauzak beste modu baten egin behar direla, badago jende asko prest etorkizun ezberdin bat eraikitzeko bide hortan konpromisoa hartzeko. Eta hori postekoa da. Horren adibidea da zer nolako talkak izan diren gobernuak eta gizarteak Bidelaren diktaduraz dauzkan errelatuaren borrokaren baitan. Talka handia dago, gobernu honen baitan badira sektoreak kontra egiten diotenak errelato hegemonikoari. Duela 50 urte gertatu zen horri gutxietsi edo zuzenean ezeztatzen dutenak gertatutakoa, eta maila horretan urteetan mugimendu popularrak egindako garaipenetan badago atzeratze bat emateko arriskua. Horrek talka zuzena egiten du jendartearen, giza eskubide mugimenduen eta herriaren kontra. Zeren eta 50 urte hauetan baldin badago gauza bat Argentinan hegemonikoa, eta baldin badago gauza bat Argentinan mundu gehien orokorrean bildu duena izan da gertatutakoaren inguruko errelatoa eta memoriaren inguruko babesa. EH Bilduk adierazi du badagoela zer ikasia 50. urteurren honetako memoriak italdiez. Badira irakaspen diferenteak, badira gauza ezberdinak gure ustez garrantzitsuak direnak, eta bat da momentu historiko jakin batean lortutako garaipenak ez direla betirako, baldin eta ez duzun lortzen kaleetatik, instituzioetatik, oroar borroka politikotik aurrera egiten jarraitzea. Ezin duzu egintzat zer eman, eta beti dago arriskua atzera egiteko. Bigarren irakaspena, etxera eramango nukeena da borroka guztien balioa. Eta ze garrantzitsua den kaleetatik, mugimendu sozialetatik, mugimendu herritarretatik, presioa egitea, kaleetan kaleetara aldarrikapenak eramatea, eta borrokan egiten jarraitzea. Hori nire ustez bigarren irakaspen garrantzitsua da. Eta hirugarrena ere eramango nukeen Argentinatik zein garrantzitsua den bizi ditugun garai irun hauetan, ditugun arrisku latz hauen aurrean ze garrantzitsua den ezberdinen artean bat egitea eta fronte zabal handiak eraikitzea batzen gaituen horren inguruan etorkizun hobeago bat eraikitzeko eta eskuin muturrari ateak ixteko.